Galdera bate botako dutzutolan. Bota lasai. Beluan kontu, hori derrigortuta ipintzen dozue, edo aukera da. Ez que nire ustez da derrigorrezko gauza bat. Jende asko petsantzen du zu bezala, baina ez da horrela. Librea da. Azkenen fede kontu bada. Fedea da bakoitza bera eta jainkoaren arteko gauza bada. Orduan, inoiz ezin da inposatua izan. Ni jarri non 27 urtekin, bost aizpagea, bostetatik 3 jarrita euzkegu, eta beste 2 ez, adibidez. Askatasun osoa izan dugu, familian, etxean, bakoitzak jar dezala nahi duenen. Egia esan, hijaba jartzeak lagundu dit filtro bat jartzeko. Niretzat garrantzitua den jendia eta benetan maite idan jendia, hon egon die. Baina beste askok agurtzari utzi diote. Horregatik. Batzuk bai, ezagunak eta... Ez zait bat ere ulergarri egiten pertsona bat bere janzkeragatik edo bere sinismenagatik baztertzea ezin dut ulertu eta ezin dut onartu. Orain, nire intimidadeko gauza bat, hau da, nire sinesmenak bandera baten bezala, ez da, nire bandera da, nire buru gainean daukadan zapia publikoa da, danok dakite nire erlijioa zein dan, eta zer erlijio praktikatzen dudan. Eta, bueno, egia esan, eta gero islaman asuntoan ere, badau islamofobia txiki bat, bebai, ze zapia, erlijio askotan egon da, adibidez, kristauan monjak ere erabiltzen dute, baina islamen asuntoa beti dau pixkat, hartuta pintzekin edo beti rezelo gehiagoarekin. Bai, hori egize da, bai. Niri oin jasugaz berbetan asentzia aldatu jataz gauzazko, baina egize da. Belua eraman behar izateak emakumeak diskriminatzen ditu? Bai, niretzako beluana da diskriminatzea emakumea guztiz. Ze esaten da berez, baina nik aukeratu aldot. Ez dozu aukeratzen. Jalira hor da bil kontau eta nire aurre iritsisek zalantzan jartzen. Ez kenin konbenzitzu behin gozte. Bueno, ja, nire ikusetxu oso interesatu, eta neka sorpresa bat zuretzako, bale? A ber, nahi baezu, A ber, beira, ekarriet. Belo bat? Bueno, a ber, brilli, me encanta. Brillo badeuke, bale? Eta nahi baezu, probako ezu, nahi baezu, Jarri, eta abese sentzazio eukezu. Bale, gauza probetakoenaz. Etorrinaz, egiziezen etorrinaz esaten, eno ipinitzen hori eta bera izango zaten, baina zuri zaututa gero, aldatuen jata hori. Baina, eserkuko hori? Bai, neretu? Venga. Eta jarriko izu. Emozion hauteta dana nau. A ber, beira. Ero, bueno, erezu gaukira. Janirekin flipatuta nago, ze pañuloaren brilli-brillia ikusi duenetik nik uste dut bere barrenean zehozer aldatu dela eta goiti etorri da. Pañuloa jantzi du eta kriston emozionatuta dago. Zuri esautu baino harina babena banengo inoz, Ja, jo, baskartzen dizut, behintzat, Benetan esaten dut. Eta gainontzeko arropekin zer moduz? Bueno, minifalda horrekin bastakit, baina, bueno. Zuk esen duen ipinik orduan, gona laburrik, ez? Ez, hola, biluzik ez, baina igual... Galtza batzukin edo, bai. Hijab izeneko hori ez da bakarrik burua estaltzea. Hijaba egin bar dugu, bai neskak, bai mutilak. Hori da beste galdera bat. Ni pentsatzen naban bakarri dela neskan kontua. Da pixkat gure gorputza kubritzea, ezta? Hau da muga jartzea gure gorputzea, jendia gero barrukoa ezagutzeko lehengo. Eta fisikoa juten da poliki-poliki. Gizonen kasuan zeintzuk dire edo? Bai, gizonen kasuan adibidez, txilborratik. Belaunera tapauta egon behar da. Bai? Askeak sentitu behar gea, nahi dugun bezala juteko, nahi badegu ondartzan biluzi jun edo bikini batekin, askea gea. Eta kubritzeko ere askeak izan behar gea. Lehen esango notzun, islama da supermatxista, oin esaten dutzut. Matxista da benetan? Egia da jende asko pentsatzen dula, baietz, ze azkenean kultura eta erlijioa banandu behar da. Oso garrantzitsua da hori. Erlijioa edo islama perfektua da, baina musulmanak ez, ezta? Orduan, matxismoa egon daiteke edozein lurraldetan. Eta zoritxarrez badago, hemen eta han. Eta zu betitik izan duzela musulmana? A ber, musulmana izan bai ez, baino praktikantie oindala 5-6 zazpi urte. Baina bota izan ditut neure parrandak, bota izan ditut neure juergak lagunekin, eta hori, baina horretik naiz musulman gutxiago ez, baina praktikante gutxiago bai. Pixkanaka ertetzai lagai nion, pixkanakare erretzai ustea saiatu nintzen, osea, gauza bat lagundu zidan
tope, hori da nagusteak. Da izan zen otoitziten astea. Osea, nahi atxek esate ziten, behitu otoitzin berdezu, tal, belarri batetik sartu da bestetik atea. Baina hau zanien egune, ja, neure kabuz hasi nintzen pixkanaka, eta jazta goin otoitzitie, jati bezala, ez? Eta bueno, orain, ja, praktikante ezala, momentu honetan islamak zuri ze aportatzen dizu zure bizitzan? Zer da islama zuretzat? Lasaitasuna. Otoitziten detenen, eta ertetzen naiz lanea, osea, ertetzen naiz babestuta. Eta hori, sinisteko zaila da, baino sentitzen dezunen, esaten dezu hostia, eske benetan dauket babesa. Ulertzei gezu. Eta orduen, babes hori ez da diruarekin erosten, ez dakit baino niretzako oin islama da, gauzari garrantzitsuena. Nordinek erlijioa gauza garrantzitsuena bezala jarri du, eta nik uste dut gizartean guztiz kontrakoa dela, gauza materialak bilatzen ditugu eta ez espiritualak. Gure religio dago ikusita matxismue bezala. Hori nik pentsatzen. De hecho, ona etorria horretik, Hori da. nire pentsamentuetako bat orkidua. Gure religioek mundu osuen, lehengo religioe, Andriei botere berezi bat emate jona. Dao, zure ama, zure ama, eta laugarren guen zure aita. Osa, ulertzei gezu. Bai. Osea, adibide hori jartzei zuet, porque, claro, matxismoak zerrek erakartzen duen, gizakiak. Hortik handatorri igual irudi matxista hori, askotan informazio gabe, porque niri ja begikireki dizkiazu momentu honetan. Islama muturreko erlijio bat da? Nik uste baietz. Kristautasunarekin konparatuta niretzat islamak baditu puntu batzuk ez dena, bai diela muturrekoagoak. Aurre iritzietaz hitz egiten egon gea, eta bai, aurre iritzi asko dago gizartean, eta ni neu lehenengoan ituenak. Eta bueno, gaurren ordin ezagututa batzuk kendu zaizkit. Ni inoiz ez deukiola arazoik. Euskerik asko laguntzeizu. Euskal Herrien asko ez gehiago. Nei Zumarran, Azpeitin, da Arrasaten, danak ezagutzei be. Arazuru neotea, iria hundile eta ertetzezean nien. Estebe distingitzen. Karo, porque iria hundikuek estebe ordin ezagutzen. Ez dakiben ordin behaiek baino euskaldun gehiago sentitzeala da euskaldun gehiago dela. Ulertzei gazu? Orduen ikusten duten ordin, honea etortzen dienak, diru eskatzera, eta ez dakize. Da ez dakiten ordin, egunero goizeko 5 erdietan gora lanea zuteko.